Ikusi dugu gaurkoa partidu gogorra izan dela eta garaile atera etzareten arren, nola ikusi duzue jokoa? Hasieran ondo hasia jolasten, eta gero urduritasuna eta presioa igual nabaritu du pixkat ez daudelako ohituta olako partiduta, eta uste hori izan dela gaurkoa. Ikusi dugu publikoa urduri jarri dela aurkakoen portaerarekin. Bai, hande bai arazo batzuk eduki genituen behaiekin, behaiek animatzea, baina gaina beste ekipokokin sartzeia bai, orduan arazoi horrek diteke eta ez dakit. Hoi izango da zen arazoa, bai edia agresibo dira jarraitzaile bezala. Eta partidu osoan zehar ere ikusi dugu gol aukera asko izan dituzuela, ezta? Bai, eukiteo, baina hande behaiek euki zituen, ez zituen sartu eta azkenen hola da. Ez balin bat dizu sartzen da behaiek sartzen dituen azkenen pasatzean, pasada. Partida hau eta gero, nola gelditzen zarete klasifikazioan? Berez bigarrena, porque hau zen play-offa beste liga baten kontrako ekipo baten kontra, eta azkenen bigarrenak. Bakarri play-off da, ascensoa zen. Ez da lehenengo aldia, Laskorain Areto futbol taldea igoeraren gatik borrokatzen duela, ezta? Ez, lehen urten berdina pasatzi zaigun, hemen genuken azkeneko partidua gure kantxan, irabazten balima genuen iotze ginen da berdina. Galdu genuen partidua eta azken ez ginen jo, goiko kategoria. Get